Julen? No, Julen. Mena Julen oain. Egan. Taldeko urrengoa. Edota zer? Esan zu. Zertan nahi zaete? Ba, eganekin kolaborazioa. Xeberrekin? Bai. Erakusten du edo? Bai, asko, irakasle hona. Asko erakusten du. Bai. Bueno, haber pixka eta beke zehazten diren, eta guaz aurrera, lasai, Bai. Hemendik aurrera, lasai, gozatzen, lortu duguta. Lasai, pim, pom. Venga, animo. Julen. Ilargia uretan murgildu da, itxasarrain txikien artera. Uraren ozkirriaren zirrara, ondare pelaren alboan. Iluntzean uraren ertzean, errainu baten argia, ere maite biot jolasean, olatu zipristin artean. aber zaldi bitultzen meneo pixkat, eutxi ondokoa, dantzatu, zenga pixkat. Oida, txalo pixkate baita. Haizea zimurtu du itxasoa, presala lehortu du malkoa. Maite zure zain hementxen aukazu, izargoiztiarrei begira. Iluntzean uraren ertzean, errainu baten argia, ere maite biot jolasean, olatu zipristin artean. Iluntzean uraren ertzean, errainu baten argia, ere maite biot jolasean, olatu zipristin artean. Olako adibide hona dira, eutxita, dantza, nola bai, zuek horre goita atzetik, oso ondo. Gora zaldi, oso ondo, iniziatiba oso politak. Lortuta! Ilargia uretan murgildu da, itxasarrain txikien artera. Uraren ozkirriaren zirrara, ondare pelaren alboan. Iluntzean uraren ertzean, errainu baten argia, ere maite biot jolasean, olatu zipristin artean. Iluntzean uraren ertzean, errainu baten argia, ere maite biot jolasean, olatu zipristin artean. Hau pasua izaldi!